Merezi da dela, garbi zainketia. Hau, errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Momentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Noren deklinabide kasuak izen lagunak sortzen ditu. Izen lagun horiek, adjektiboak bezala, izena zehazteko eta mugatzeko erabiltzen dira. Aitaren laguna dator, Pitiren semeak darama. Aitaren laguna eta Pitiren semea. Noren kasua ez da inoiz bakarrik erabiltzen. Beti beste hitz baten laguntza behar izaten du. Eta beste hitz hori deklinatu egin daiteke. Eguzkiaren argia. Eguzkiaren argiarekin. Eguzkiaren argiaz. Eguzkiaren argiak. Eguzkiaren argiari. Noren kasua mugagabea bada, honela deklinatzen da. Hiru gizonen lana da. Zenbait ardiren beharra daukat. Neska askoren iritzia entzun dut. Mugatu singularra bada, hitzak singularreko artikulua darama. Gizonaren ahotsa izan da. Ardiaren hankak dira. Neskaren lagunak ekarri du. Mugatu plurala bada, hitzak pluraleko artikulua darama. Gizonen jantziak tristeak dira. Ardien balakek esnatu naute. Nesken poza handia da. Noren kasuko galdetzaileak hauek dira. Noren, nortzuen, zeren, zeinen, zeintzuen, zenbaten. Jarraian, erakusleak noren kasuan ikusiko ditugu. Honen, horren, haren, hauen, horien, haien. Eta bukatzeko, pertsona izen ordeak noren kasuan ikusiko ditugu. Nire, ire, haren, gure, zure, zuen, haien. Nahikoa letra ikusi dugu dagoeneko. Ikus ditzagun adibide txiki batzuk. Aizu Oihane, noren ardura da hezkuntza Euskal Autonomia Erkidegoan? Eusko Jaurlaritzarena. Liburu hau norena da? Liburu hau nerearena da. Eta kuadro hau? Kuadro hau nirea da. Eta euritako hau? Euritako hori, ez dakit. Ez alda zurea. Ez da nirea. Nerearena izango da. Adibide txikien ondoren, adibide handia ikusiko dugu. Lekua ederra da, Mikel? Bai, oso ederra. Belarraren kolore berdea, zuhaitzen hostoak. Errekako uraren urgardena. Isiltasuna, lasaitasuna. Eizu bian, zureak aldira argazkiak. Ez tira nireak, Anderrenak dira. Anderrek egin alditu. Bai, Anderrek. Ederrak dira ez da. Niri biziki gustatzen zaizkit. Bai, oso ederra dira, niri ere oso gustatzen zaizkit. Begira, ikusten dituzuan goian, mendi horren gailurraren ezkerraldean, pago handi horiek? Mendiaren ezkerraldean? Bai, ikusten ditut. Han, pagoen artean, etxe txiki bat dago. Eta etxearen ondoan, iturri bat. Primeran,
Etxe irekita ala itxita egoten da? Irekita egoten da. Etxe horretan artzain bat bizi da. Euria egiten badu artzainaren etxean sartuko gara. Bai, nik ezagutzen dut artzaina. Nire gelako baten osaba da, Dionisio deitzen da. Zure gelako baten osaba? Bai, Arkaitzen osaba. Ezagutzen duzu Arkaitz? Bai, ezagutzen dut. Arkaitz Binako, ezta? Arkaitz Binako, bai. Arkaitz Binakoren osaba da artzaina. Arkaitz, eskubaloi taldekoa da. Eskubaloi taldekoa? Bai. Aizu Bilane, ni prest nago joateko. Dena dela, euri egiten badu, enua. Gogoratu, jabego genitiboa lantzen ari garela. Jabetza adierazten duela eta en kasu atzizkiaz gauzatzen dela. Lekua ederra da, Mikel? Bai, oso ederra. Belarraren kolore berdea, zuhaitzen hostoak. Izu, Jane, zureak aldira argazkiak. Ez, tira nireak, Anderrenak dira. Begira, ikusten dituzuan goian, mendi horren gailurraren ezkerraldean, pago handi horiek? Euria egiten badu, artzainaren etxean sartuko gara.